Pandemia hasi zenetik lehen aldiz bildu dugu Arabako batzarra asteburu honetan. Eta nola ez, pandemiak utzi digun egoera sozioekonomikoaren inguruan aritu gara. Baina gure ustez, pandemiak berak azkartu ditu aspalditik herrialdean zeuden hainbat krisi. Besteak beste, gure ehun ekonomikoa, larrialdi klimatikoa edo zaintzen sistemak dituen ahuldadeak. Zinez uste dugu, herrialde honek berriz altxatzeko gaitasuna duela, baina beste norabidean egin beharko duela ezinbestean. Gure ehun ekonomikoa diversifikatu behar dugu, eta bide horretan, besteak beste, mugikortasunerako bigarren belaunaldiko bateriak garatzea eta ikostea, lehengai kritikoak birziklatzea, Arabako polo bioteknologikoa bultzatzea eta Ernaberria Aiaraldea plana dira EH Bilduk norabide horretan egindako proposamenak. Merkataritzari dagokionez, tokiko merkataritza eta kontsumoaren aldeko premiazko neurriak hartu behar dira, eta lehen sektoreari lotutako nekazaritza elikagaien plana egiteko konpromisoa hartu dugu. Bestalde, larrialdi klimatikoari heldu behar zaio. Premiazkoa da, trantsizio energetikoa abian jartzea gure herrialdean, baina askoz premiazkoagoa da gutxieneko adostasun bat lortzea igaro beharreko bideari buruz. Adostasunak, helburuak, estrategia eta mekanismoak ezarriko dituena, eta hasitako bideak atzera bueltarik ez duela bermatuko duena. Zaintzen arloan, herritar guztiei bizitza osoa eta duina errazteko erronka da nagusi, beren bizi ibilbide osoan. Gurea bezala, gero eta zaharragoak diren gizarteetan sistemaren noraeza iraultzeko inflexio puntu bat ezarri behar dugu. Horietan guztietan, EH Bilduk badu proposamena, baina bide hori ezin dugu bakarrik egin. Adostasunak lortu behar ditugu. Guztion artean, datozen aldaketa sakonak eraikitzen hasiko garen urtea izan behar delako. Asko dago jokoan, eta horrek baldintzatuko du etorkizuneko belaunaldien ongizatea eta bizi kalitatea.